Orain bai, bukaera ekitaldiari hasiera emango diogu, eta hemen dugu gurekin Ana Oio Ugalde, herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako kontseilaria eta batzorde antolatzaileko burua. Eguerdion, jaun Andreok, ekitaldi honetan amaiera emanen diogu Euskararen Nafar Institutoa Fontes Lingua Vasconum Estudia Dokumenta aldizkariaren 50. urteurrena oroitzeko antolatu duen nazioarteko biltzarrari. Niretzat, gobernuarentzat, atsegin handia da zuen aurrean hitz batzuk egitea. Pozgarria da ikustea orain dela 50 urte Nafarroko Foru Diputazioak Bianako Printzea erakundearen bidez Euskal Filologia eta Hizkuntzalaritza arloko ikerketa zientifikoa ezagutzera emateko sortu zuen Fontes Lingua Vasconum aldizkariak segitzen duela gaur egun proiektu sendoa izaten, komunitate zientifikoaren erakustokia eta nazioarteko argitalpenen kalitate estandarretara lerratua. Kongresu honen zenbakiek Euskal Hizkuntzalaritzak bildu duen arretaren seinale garbia dira. 3 hitzaldi nagusi, 9 mintegi, 77 komunikazioa eta 150 parte hartzaile bildu dira biltzarrean. Halako zenbakien atzean zer dagoen ongi dakit. Beren eguneroko lanaren bidez Euskalaritza naiz hizkuntzalaritza oro har garatzen laguntzen duten ikertzaileak, ikerketa taldeak, ikastegi edo fakultateak. Nafarroko gobernuaren izenean nazioarteko biltzar hau arrakastatsu gertatzeko zenuen ekarpena egin duzuen guztiei eskerrak eman nahi dizkio. Las lenguas y en concreto el euskera, así como el lugar que... Hizkuntzak eta zehazkiago euskerak Nafarroako gobernuan izan behar duten presentzia oso presente daude eztabaida politikoan, ni legebiltzarretik nator, eta deformazio ideologiko asko gertatzen da arlo horretan ikerketa hoien. Fontes Lingua Vasconum ezinbestekoa dira halako lanak gizarte eztabaida erantzukiderako. Ez dugu sesgo ideologikorik behar, baina gizarteari eman behar dioguna da datuak. Datuak gogoeta egiteko oinarri bat izan zezan deitzaten. Hizkuntzalaritzak duela mende bat ezarri zuen hizkuntzen arteko berdintasuna, eta berdintasuna baita ere pertsonen arteko komunikazioari dagokionez naiz eta hain anitzak izan. Eta ikertzaileen ikerketei esker eta hizkuntzalaritzaren jakintza eremua aurreratzea lortzen duzuen guztien lanei, espero dugu aurten mende honetan lortuko dugula hizkuntzen arteko ekitateaz hitz egitea. Nafarroan eztabaida hori pilpilean dago, eta ziur naiz antolaketan aditu zareten hori, nire esker ona adierazi nahi dizuet. Batzorde zientifikoko eta antolatzaikeko kideei, mintegietako buruei, eta jakina, Ekaitz, Santa Cecilia, Fontes Lingua Vasconum aldizkariaren zuzendariari mila esker. Biltzar honek aldizkariaren ibilbidea sondotu du eta bildu zareten ikertzaile eta parte hartzaile kopurua eta kalitatea ikusita argitalpenak ez ezik, Euskal Hizkuntzalaritzak ere jarraipena bat dutela esan dezakegu. Segi ezazu ikertzen eta ikertutako zabaltzean. Eskerrik asko. Eskerrik asko kontseileri anderea. Beraz, bukatu da. Irekiera ekitaldian aipatu nizuen bagenuela lana, euskara hizkuntza arrunta dela erakusten, eta beraz ikergai apasionantea horregatik bakarrik. Erakutsi da lana badela, baino lana egiten ari garela. Eskerrak ematen dizuet hartu zuen lanagatik etortzen zuen ekarpenak prestatzen. Asko eskertzen dizuet eman zaizuen denborara doitzeko egin duzuen esfortzua, ongi baitakit denok nahi dugula gure liburuaz mintzatu.
Beraz, eskerrik asko horregatik ere, eta besterik gabe, emaitza hauek ere paperean ezarriko ditugu, ikusiko dugu noiz eta nola, beraz horretan ere pentsatzen hasten altzarete, nireletik besterik ez. Bukatu da, ite misa est, esaten den bezala. Eskerrik asko.